ikusi duzue? Bueno, geldituko naiz hemen itxaroten. Agarte. Azkenik ikusten zaitut. Zoro ibili nahi bilatzen eskolako leku guztietan. Gimnasioan, bideogelan, goiko geletan, eta hemen zeuden. Bai, baina oraindik hemen beste lagun bat falta da. Etorriko dela esan dit, baina nik ez dut ikusten hemendik. Bai, nik ezagutzen nahi dut. Ez dakizuk ezagutzen duzu. Bai, Olentzeraren laguna da. ¡Sorpresa! ¡Esan dizu